Kaixo, bideo honetan, batxiler bigarren mailako geometria analitiko espazioaren blokean sartuko gara. Eta bideo honetan distantziak aztertuko dugu. Eta distantziak aztertzerakoan, lehenengo ikusiko dugu bi puntuen arteko distantzia, puntu eta zuzen baten arteko distantzia, puntu eta plano baten arteko distantzia, zuzena eta planoen arteko distantzia, eta bi planoen arteko distantzia, eta bi zuzenen arteko distantzia. Kasu guztiak ikusiko dugu. Bueno, lehenengo kasu aztertuko dugu bi puntuen arteko distantzia. Hau oso horreza da. Hartzen badugu espazioan bi puntu, P azpi bat eta P azpi bi, euren arteko distantzia, azken baten izango da bi puntuen arteko vektorearen modulua kalkulatzea. Beraz, distantzia adieraziko dugu vektorearen modulua bezala. Orduan egin beharko dugun izango da bi puntuen arteko izaren arteko diferentzia, horren karratua, gehi iren arteko diferentzia, karratua, gehi zetaren arteko diferentzia, karratu. Adibidez, hartzen badugu P azpi bat eta P azpi bi hauek, lehenengo kalkulatuko dugu zein dan P azpi bat, P azpi bi vektorea. Hori badakigu, dala, P azpi bi puntua, ken P azpi bat puntuaren koordenatuen arteko kenketa, beraz, idatziko dugu, lau iru bi, ken bi 0 bost, eta orduan egiten dugu, lau ken bi, iru ken 0, iru, eta bi ken bost, minus iru. Hau izango da, P azpi bat, P azpi bi vektorea. Eta orain kalkulatu beharko duguna, izango da vektore horren modulua. Orduen modulua azken baten da bi puntuen arteko distantzia. Orduen distantzia P azpi batetik P azpi bira izango da P azpi bat, P azpi bi vektorearen modulua, eta orduen izango da bi karratu, gehi iru karratu, gehi minus iru karratu. Eta hori kalkulatzen badugu, hemen agertzen dan bezala, erro hogeta bi edo 4,69. Hurrengo kasua izango litzateke puntu eta zuzenaren arteko distantzia. Zelan adieraziko dugu? Adieraziko dugu P eta R-ren arteko distantzia, horrela beti adieraziko dugu distantzia eta kako artean, zer dekogun, kasu honetan puntua eta R zuzena. Orduen azken baten, kalkulatuko duguna, izango da, P puntua R zuzenaren gaineko proiekzioa izango dela P' puntu hori, orduen kalkulatzen dugunean P eta R-ren arteko distantzia, bada azken baten P eta bere proiekzioaren arteko distantzia. Horregatik ipintzen dugu P eta P'aren arteko distantzia hori. Horretarako bi metodo desberdin daukaguz. Bata deitzen dugu metodo konstruktibo, orain ikusiko dugu, eta bestea izango da formula bat aplikatuz, bigarrena biderkadura vektorialaren metodogaz. Biak ikusiko dugu. Lehenengo metodoa, metodo konstruktibo deitzen duguna. Hasieran jakin behar dugu zer dekogu. Daukagu zuzen bat, R zuzena, eta P puntua. Eta kalkulatu nahi dugu zein dan distantzia. Konturatuko gara distantzia, azkenean dala P puntua proiektatzea R zuzenean, Eta orduen kalkulatuko dugun distantzia hori izango da azkenean P eta P'aren arteko distantzia. Guazen hau azabatzera. Orduen, zer egingo dugu? Lehenengo pausua, eraiki behar dugu plano bat, R-rekiko perpendikularra dana, eta P puntua barruan dagoala. Eta dituko txegu pi. Hemen ipini dugu lehenengo puntua. Pi planoa kalkulatuko dugu. P-tik pasatu, edo P bere barnean dagoala, eta pi eta R paraleloak direla. Zelan sortuko dugu hau? R zuzenaren norabide vektorea eukiko dugula, R zuzena moten badozkue, badaukagu bere norabide vektorea. Hori izango da, pi planoaren vektore normalaren proportzionala, paraleloa, erabili daikegu bardina. Hori da lehenengo pausua. Bigarren pausua, kalkulatu behar dugu planoa eta R zuzenaren ebaketa puntua. Deituko duguna P'. Orduen, planoa eta zuzenaren ebaketa puntua hauzi izango da, P'. Eta P' behin kalkulatuta,
Orduen, hirugarren pausua izango da distantzia kalkulatzea. Bai? Distantzia hauxe izango da. Orduen, azkenean adieraziko dugu, P eta R-ren arteko distantzia dala P eta P'-aren arteko distantzia bezala. Bai? Hau da, azkenean PP' vektorearen moduloa. Vale? Hori kalkulatuko dugu. Eta orain goazen ariketa bat egitera. Bueno, hemen daukagu adibidea. Kalkulatu P bost minus bat 6 puntutik R zuzenera dagoan distantzia. Eta R zuzena parametrikoetan emoten dozkue. Beraz, daukaguna da R zuzen bat eta P puntu bat. Bueno, orduen, lehenengo pausua egin behar duguna da pi plano bat sortu, pi planoa, eta plano hori izango da R-rekiko perpendikularra. Eta gainera, P puntua bere barruan egongo da. Bai? Beraz, sortu behar dugu plano bat, P barruan dagoalarik, eta R-rekiko perpendikularra. Bale, plano bat kalkulatzeko behar duguna, zera da, bere vektore normala eta puntua. Puntua, bost minus bat 6 izango da, eta vektore normala, irudikatzen badugu vektore normala, izango da R zuzenaren norabide berdinekoa. Hau da, R zuzenaren norabide vektorearen proportzionala. Zein da R zuzenaren norabide vektorea? Orduen parametrikoetan aztertzen badugu, izango da parametroa biderkatzen dagona. Beraz, minus bi, minus bat eta bat. Beraz, izango da norabide vektorearen berdina, eta izango da minus bi, minus bat eta bat. Bale, honekin ja sortu daikegu planoa. Bale, gogoratu plano bat kalkulatzeko, bale, plano baten ekuazio kalkulatzeko, vektore normalarekin eta puntu batekin, planoaren edozein puntuaren koordenatuak kalkulatu nahi badoguz, konturatzen gara, P isa vektorea eta N vektore normala perpendikularrak direla. Beraz, planteatuko dugu planoaren vektore normala bider P isa, biderkadura eskalarra 0 izango dala, zergaitik, normala eta P isa perpendikularrak direlako. Bai? Beraz, hori planteatuko dugu. Beraz, vektore normala minus bi, minus bat eta bat, bider P isa. Eta P isa izango da, isa ken peren isaren koordenatua bost. I ken minus bat, gehi bat. Eta isa ken 6. Hau berdindu egiten dugu 0gaz. Eta biderketa egiten dugu. Beraz, minus bi bider isa ken bost, ken i gehi bat, gehi isa ken 6. Isa ken 6. Bardin 0. Hau garatu egiten badugu, emungo deusku, bi isa gehi i ken zeta ken iru bardin 0. Eta hau da pi planoa. Beraz, lehenengo pausua eginda daukagu. Hurrengo pausua izango da R eta pi planoren arteko ebaketa puntua kalkulatzea. Dituko gotzegu P'. Grafikoan agertzen dan bezala, irudian agertzen dan bezala,
planoa eta R zuzenaren arteko ebaketa P'. Bale, orduan zer egingo dugu? Ordezkatu egingo dugu R zuzenaren koordenatu bakoitza, parametrikoetan daukagula, pi planoan. Beraz, ordezkatuko dugu pi planoan bider izaren koordenatua, ken bi lambda, gehi i izango dela minus lambda, gehi zeta, gehi lambda, ken iru bardin 0. Daukagu, geratzen jakuna da lehenengo mailako ekuazio bat, landarekin, eta hau garatu egiten badugu, emoten dozku, minus 6 lambda ken 6 bardin 0. Beraz, lambda berdin minus 1. Vale. P' bada R zuzenaren puntu bat. Beraz, bete egiten dau R zuzenaren ekuazioa. Beraz, ordezkatu egiten dugu lambda koordenatu bakoitzean, eta horrela lortuko dugu P''aren puntuaren koordenatuak. Beraz, parkatu, mugitu egiten diatala. Bale, orduen, kalkulatzeko P' egingo duguna izango da. Isa berdin 1, ken bi bider minus 1. Beraz, iru. I bardin minus lambda, beraz, minus 1. Eta zeta berdin 5, ken 1, lau. Beraz, P''aren koordenatuak, iru, 1 eta lau izango dira. Bueno, P' daukagunean, distantzia kalkulatzeko, izango da, P eta P''aren arteko distantzia. Beraz, hirugarren pausua, jarraian distantzia kalkulatuko dugu, hasiera batean izan da P puntua eta R'ren arteko distantzia. Baina gu kalkulatuko dugun azken baten da P eta P''aren artekoa. Beraz, kalkulatuko dugu zein dan P' vektorea, beraz, P''aren puntuaren koordenatuak ken P'renak, beraz, iru 1 lau, ken P puntua izan dela 5 minus 1 6, kenketa egiten badugu, geratuko jaku, minus bi, bi eta minus bi, eta distantzia beraz izango da P' vektorearen moduloa. Beraz, minus bi karratu, gehi bi karratu, gehi minus bi karratu. Kalkulatzen badugu, emoten dozku, erro 12. Erro 12 unitate. Eta oneri deitzen dutzegu metodo konstruktiboa. Beraz, hasi gara P puntua eta R zuzenarekin, lehenengo sortu behar dugu plano perpendikularra, gero, ebaketa puntua kalkulatuko dugu R eta planoren artean, P' eta bi puntuen arteko distantzia. Metodo konstruktiboa nahiko tipikoa da. Agertzen baiaku P puntu bat eta R zuzena, askotan eraikiko dugu plano bat perpendikularra. Eta alrebez, batzutan emoten duzkue planoa eta puntua. Eta orduen sortuko duguna izango da R zuzena perpendikularra. Orduen, beti jolasten dugun, askotan jolasten dugu perpendikulartasunarekin.